nabai da jende ja bazkadu gola, eta laizter mundu guztia jongo da zezen plazara. Baina denak ez, hemen badago nik amakarren ba. Kaixo, atxaldeon? Atxaldeon. Ze familia, ondo? Oso gustora, San Fermintan beti ongi. Bapo bajanda? Bai. Ba ez, zezen plazara orain edo? Ikustera armulillak, eta garopeñak, eta... Horon aurrekin taula? Bai, ez txiki. 5 minuto bat juzen ekin? Vale. Eken apixa jolasteko eta ondo pasatzeko eta biera bardiru pixarra tira bazteko? Vale, Bakizu, bos bai saioa, bentxe gabiltzea eurosoan. Eta, eskuzta bal, tadiroa, banatze, bueno. Jo, emate ongi. Nahiz ikusi nola? Bala jatordu, venga, por baiet. Venga, por baiet. Mikro eta ziko denalen bailet. Anima batxa, a ver, anima pixkat. Ande! Hau bai! Bueno, ba, ea nola iken duen. Beti izango dize, zuek ikasle honak izan, ikusiko gai da berak zenbat ikasi duen bere garaian. A ver, repeten dugun taia. Bueno, baina arte, bale? Bueno, orduan ja izenak aldutu behar nintzen, baina ja esan diate, Ander. Ander, bai. Eta bertakoa zea? Bai, Iruñekoa. Iruñekoa. Bai. Gazte, serio. Bueno, egunez aurrekin. Gaur formal, bai. Bakarrikan gaur. Hori da. Izan entzun gaur ematala pixka parran egiteko. Aurreko biegunak parran bai. Orduan, azte gukaren ibile eta Astelena ja lasai. Demora, zein aktori izan ziren Pretty Woman filmeko protagonistak. Pretty Woman. Julia Roberts eta Richard Gere. Seguro? Bai. Denbora. Bueno, 8 segundo besterik ez. Pretty Woman. Pretty Woman. Ordo, Richard Gere eta? Julia Roberts. Bai. Bai, zuzen oso ondo. Ondo hasi da. Ondo. Ibaitxo. Jak, hori. Bueno, historiako polita ez, pelikula horretan, eta... Bai, amo diozkoa. Eta, bueno, neskare ez dago batera gaizki, eta... Bai. Geldi, galdera. Demora, nori ematen zaio pitxitxi saria. Pitxitxi. Ba... Pitxitxi saria. Gol gehiena sartzen duen jokalariari. Bai? Seguro? Bai. Denbora. 8 segundo. Pitxitxi. Ez Zamora trofeua, Pitxitxi hori gol gehiena, bai. Gol gehiena sartu edo ez jaso? Sartu. Seguro? Bai. Osasuna nor da pitxitxi? Ez dakit. Ez dago. Zuzen, oso ondo, bertze bai ondo. Joder. Ligako gol eginerik honenari. Ematen zaio pitxitxi saria. Orduan, pitxitxi da, bueno, ligako lehiaketa horretan, ez gero, talde bakoitzak baduen bere pitxitxi. Normalian aurrera lizentrua izaten da, ariekia edo. Bai. Nei izan du nintzen Real Unionen eta Onjarbin eta pitxitxia. Pitxitxi ez dakit, aurrelari... Tanke, a tope. Bueno, 8 segundu besterik ez. Jarra izagon, denbora. Zein zen Kolomboren lanbidea? Kolombo. Detektibea. Kolombo. Kolombo, zer zen Kolombo? Lanbidea. Lanbidea. Kolombo. Detektibea. Detektibea bai? Bai. Denbora. A ver, nor zen Kolombo? Buru soila eta txupatxusa jaten zuna, edo gabardina... Gabardina. Seguro? Bai. Hori, despistatua zena. Erre, bai, puruak eta erretzen zituen harrek, ez? Bai, ez? Pixkat aldespiste edo jokatzen zuen eta etzela zerta zentea atzen. Bai. Bueno, orduan, detektibea, zer ustez? Ezen zena beti pixkatola... Oida, ba, ondo, zuzen! Detektibe, Kolombo, detektibea. Jak? Bueno, 60 euro. 34 segundo. Talai. Ja, urduritasuna eta dena ja, desagertuta. Bueno, 34 segundo, 60 euro. Ba, ondo, hasiera bikaina. Bai, momentuz oso ongi. Ea nola segitzen zuen. Denbora, zein da irailaren 9an jaiotako baten zodiako zeinua? Irailaren 9. 9 de septiembre. Irailaren 9, 9 de septiembre, Capricornio. El signo del zodiaco. 9 de septiembre, signo del zodiaco. 9 de septiembre, signo del zodiaco. 9 de septiembre, signo del zodiaco. Virgo. ¿El 18. Virgo, bai. Denbora. Esan dut Virgo, ya está, edu taldatuko. Libra, Virgo, Escorpio ez da. Ni naiz Escorpio eta Azarokoa.
Zu noiz Bai, pasea? ni ere, ni Sagitario. Sagitario, azarakoa ere. Baina bukaerakoa. Bukaro, ni hasierakoa. Bueno, azken izen, Libra, Virgo, zer esantzo? Ya está. Santzu Virgo. Bai, esan dudana. Odon, irailaren beretxe jaiotako baten zoiako zeinua da, Virgo, zer ustez? Bai. Nio zalantzarekin. Bueno. Da zuzen oso! Virgo! Joaki, mi esker. Hola, Xen. Eskerrik asko, Bueno, eskerrik asko. Beraz, zeniri... Jarraitu gurekin bat bada. Zueri esker estutzen nahiz poltsikoa berrize. Bueno, minuto bat 6 segundo. Ero garra bat, zerbait emarko dugu. Azten dizutitza, Bai. Gara ordo, gaxosakin. Irabatzen dugunarekin pote bat. Vale, martxanta zeituzkero. Bega, demora, nola ditzen da Tippi Hedren aktorearen alaba ospetsua? Tippi Hedren, la mujer del Tippi Hedren. Nor da, alaba ospetsua. La Griffith. Bai, ja, Melanie Griffith. Bai? Bai. Denbora. Bat eta hogei. Melanie Griffith. Seguro? Bai. Bai, zuzen, hola! Melanie Griffith. Norekin eskondua? Antonio Banderasekin, oixen, tak, bertxego euro, A ver, dantzen bizkataina, a ver. Baina aurrekoen eragultza beretzen duzun. Denbora, nork sortu zuen Mormoien Eliza 1830an. Mormoien Eliza. La Iglesia de los Mormones, ¿quién la creó? La Iglesia de los Mormones. La Iglesia de los Mormones. Mormoiak, nork egin zituen Mormoiak? Mormoien Eliza, nork sortu zuen, edo no sortu zuen. Ez? Mormoi. Alemania. Amerikano bai, izango zen esatu batu erra. Gita amabos. Barkatu, la Iglesia de los Mormones, ¿sabéis quién la creó en 1800 y algo? Ez, bakarrik nik erantzuteko, baldin bakizu erantzuna. Si sabéis la respuesta. Garrotea. La Iglesia de los Mormones, A ¿quién la ver, creó? Ander, paso egin, paso. Ondago. Ander! Bertzela paso egin, hoi euro galdo binez demora. Bai, nahi bazo? paso. Bai, denbora. paso. Aiztea. Zein? Jose Smith, esan di. Arriskatzen naiz. Jose Smith. Arriskatzen naiz. Bai. Ni iparaldeko da izta. Venga, pues bai, Jose Smith. Bai, esan duzu ya denbora. Vale, pues bueno. Ez da aukera bat, aizten kriston denbora pila galtzen. Bai. Bi eta berreita mabi, ordon. Hoi da, iten dauzu paso, hoi euro galdo minez denbora. Hau da, zenbatetan galdero gehiago, aukera gehiago. Bai, gero tartea. Barrango izut, erantzun zuzena zela, Joseph Smith, bai. Hori errandizute baina berando. Berando. Bai. Claro. Indantz orain, oraingo hau ez da izaila. Zuk musika eta dominatzen duzu pixkat. Bueno, bai, según ze generoa. Denbora, Poleneko zer musikarik konposatu zuen 7 urterekin bere lehen lana. Bere lehen lana Koloniako zer musikarik komposatu zuen. Músico de Colonia que con 7 años hizo ya su primera obra. No, Colonia. Beethoven no es de Colonia, no, es... Abizena egin daikua, Mozart. Viena. Zela paso egin bota dozein. Ja. Mozart bostotzekin egin zuen. Bai. Venga, Mozart. Mozart, bai? Bai. Denbora. Estamos cagando bien, Egiten du nita azparre, así que... Mozart oso musika egile, zoragarria eta oso ezaguna eta... Bai, eta ez. Baizik eta Frédéric Chopin idatzitan esakan, Chopin. Bueno, ala ere, zenba diru ja? Hirurogei. Eta berreita zortzi. Minutu eta gutxi. Minutu eta magoz bat zeudu anegan hor... lasai. Bota, lasaitu pixkat. Hoixen. Bueno, a ber, denbora, basetxea saioaren zenbat denboraldi izan ziren. Basetxea. Zenbat denboraldi. Basetxe... Hiru. Bertzela paso. Gaztea... Dago jende gazteri.
no? Bertzera pausa erran zenbaki bat. 0-tik amarrera. Bi, iru. Venga, iru. Iru, denbora. Lauta hogeita bi. Basetxea programa nor gaurkezten zuen? Ez dakit. Zuk, ez. Zuk. Nik iti nun ba? Bai. Eta bakarrikan iru urte? Bakarrikan iru denboraldi? Ez dakit, oso galduta. Bederatzi denbora hile genitio, bederatzi! Hain beste! Horren zaharrak. Garre, konkista horrek batxo dira behetzi urte. Bai, hor bai. Eta basetxekin genituen, behetzi urte ere. Basetxtrin, basetxea, baseta taberna, bueno, guztira bederatzi. Jo, ez pena. Claro, ikusi bakarrika futbola, motel. Bueno, lauta hogeita bi, lasa, bainikan bedu irutxik aukera, eta berrogei, irurogei euro irabazteko aukera bauzu bainikan, bale? Venga, ba, horrena. Venga, animatu arratxa. Demora, nortzen eguzki erregia Egiptoar mitologian. Eguzki erregia. Ra. Demora. Lauta hogeita bat. Ra. Babai, zuzen. Torri hortze bai euro. A ber, demora, zein herrialdetako jaki tipikoa da panetonea? Panetone? Bai, ez, panetone. Italia. Bai? Panetone Italia. Denbora, paketone... Paketone ez. Paketone da lexakan badakizu, Bai, ze pakete mota... Hori asmatu behar, ja. Hoi ja zaitu sartuko. Ordon, panetone, italiarra. Italiarra, bai. Bai, olako bizkotxa hundia, ez? Ondila. Bai, Goxo jateko eta, bai. Bai, zuzen! Taka, bertxo bai euro. Osaki. Bueno, laroi euro. Bai, momentu. Lauta hogeita bezortzi. Vale, oso. Baina bertxo hogeita 20 segundos. 20 segundos. A ver, galdera hau da luzea, baina erraxa. Demora, auto bidatzen 3 urte baino gutxiagoko esperientzia baduzu, zenbat puntu dituzu hasiera batean? 3 urte baino gutxiago. Si tienes menos de 3 años de carnet, ¿cuántos puntos tienes? Zenbat punto día? 12, pero creo que empieza. 12. ¿Menos de 12? Venga, Azkar, bota, zenbaki bat. Venga, Amabi. Denbora. Amabi. Zenbat dut dituzu ja esperientzia do? Asko, eta puntuak zenbat dituzu? Amabi. Eta ez dizute kendu sekulan? Goro, bidari hona zehazu? Izunak bai, baina punturik ez. Baina, bakizu, istripurik ez izateatik ere puntuak ematen dituztela. Zu badituzu ja puntu batzuk ja, eman da. Beraz, ez dinde emabi izan. Baizik eta, 8 puntu! 8! Karo, eta espauzu istripurik ordon, puntu batzuk gehiago ematen dizkizute, eta zuk erregiten dituzu amabi. Beraz, karre bai euro. Denbora, lauta berrogeita meretzi, ja denbora hortuta. Bale? Ordun, zenbat diru? 60. Bueno, momentuz 60. No. 60 euro, nahi txuzu 120? 120. 120? Bai. Ingo zu proba? Bai, venga, da, bai. Aurrera. Bikoitza ala zerrez, bai? Bikoitza ala zerrez? Bai. Venga, bol baiet, venga, oso ondo. Venga, proba eta gero. Ios, txarangaketa, Horen peña, pasatuko. Horen peñaketa, dena pasatuko ez da. Gura, jekin eta listo. Zezen plazara orain, noen izugarritzu espektakulua eta... Bueno, baina zuen menderekin. Venga, beraz, que proba, ba. 120 euro jokoan. 60 euro eta bertze 60 nire patrikan. Ze proba mota izango den? Bueno. Ez da izan da. Ez. Baina, proba itxiko, beharko dituzu 3 lagun. 3. Aukeratu 3 lagun. Venga, bai, Mikel, ez? Bai, Merri. Bat. Eta Susana. Venga, bertzeri. Vale, 2, terugarren bat. Onda aukera, oso garrantzitsua data. Bai, vale. Bita 3. Jarri metxe. Zuek ondo bazkaldu zue? Bai. Postea da dena? Bai. Bueno, hain ondo jan baldin bagote ez dut egin askore lagunduko. Gure lankide bat ikusiko zuen txoparian hango enpresa hartan, izotz batekin. Haitxe, kamera onduan, ikusiko tipo bat, izozki batekin. Bai. Haren gana joan, hartu izozkia, onat etorri, eta 3 artean jan barko dute izozkia. Baina, beraiek ezin dute izozkia aukitu. Ordon, zuk emar diezu, beraien eman, eta zuk ez dara, zuk emar duzu, alik eta azkarren 3 izozki eman. Guztio bitxiko, eta kontuan izan da,
hiru launak hementxe dituzula. Bai? 2 minutu! Zuek irurok hemen! Zuek irurok hemen! Hau da! Laguntza! Tarri! Mira, ja, oioa zala jarri zaila eta dena ja! Mira, lurrera bota, animau! Suave! Oi makina neskauri! Oi makina! A ver! Postria, izozkia gara orduekin! Oinikane, 40 segundo pasagabe, lasai, badola denbora. Zenbat? Oinika, mira, 40 segundo. Vale, ongi. Hartu, lasai. Izozkia gara orduekin, postre berdilla, Hau da, tendentzi markatzia, zer dau? Robi Puz, mira mentxe, guardiongada. Izozkia gara orduekin, bukatuta. Errez, irentzi, a ver, mingaina. Barkatu. Mingaina, atera, no para, atera, ya, a ver, mingaina, ya. A ver, izozkia, a ver. Txoin. Otoetago. Txoin, a ver. Horen bai, demora. Lasai. Demora, genditxiko demora. Baina ikusi behar ja, 2 minutoiak agurtu dituzun ala ez. A ver, Proba gaititxu da! Bat eta beretzi. Fiera, 20 euro. Ole. Berrogei, bertze 20, irurogei, gehi irurogei, eta 20 euro! Txana bero! Bueno, eta kontuan izan da, nik ez du ala jan. Hartu euro horiek eta... Ale, plazara! Izozki bat, hauzen. Ze ongi.